Kaixo joa! Kaixo Jeni. Zer zaude? Ondo, habe pixka bat urduri ehazte galdetuko diazun. Ezagutzen duzu. Bai. Zako hau, eta esan diazu jarraitzailea zela. Netzako da izugarrizko plazterra hemen egotea. Bai. Joa. Ikustea hortik eta orain hemen egotea. Bai. Eta ze alto dago, jakingo beste nuke esaten. Ze alde dago, bueno, nik uste dut azken baten ordenagailutik ikustea, niri izugarri gustatzen zait ikustea elkarrizketatzen duzun jendea, baina hemen egotea nik uste baita ere garrantzitsu dela, bai nik zu ezagutzeko eta zuk ni eta jendek baita ezagutzeko pixka bat gaur hitz egingo deunan ingurun. Joa, altaunekoa zera. Bai. Eta betiko punitzen, esatuz goiarri betia bainera altauniratia sogoitzailea zera. Zergatik altauniratia. Bueno, zergatik, niri irrati beti gustatu izan zait, asko, eta egia ezakit zergatik pentsatuko non momentu baten, esan nola, Ataun irratia izena jarri behar dut honi eta hau sortu behar dut. Ez dakit zergatik izango zan, noi? Izan daiteke beti esaten duten modun herriko eskolan geneukelako irrati bat eta ostiraletan emaititzen genulako saioetxo bat. Izan daiteke hortik etorritako gogoa eta hor jarri nolako, ez dakit nola esan, baina gogoa hor jarri nolako eta hortik etorri litekelako nire afizio eta ofizio hau, pixka bat. Zaila izan da, sorkuntza aurrera ematea edo. Bai, bueno, lehen da biztiko urtek ez ziren bat erresak izan. Azken baten ni bakarrik hasi nintzen, jende oso gutxi esaten nion irrati neukela, bai. Eta gero ja hasi nintzen pixka zabaltzen, eta ja nire kuadrillakok, lagunek eta herritarrak konturatzen hasi ziren arte zer da egiten detena eta hori. Baina bai, aurreneko momentutan etzan oso erresa izan, gero ja pixkanaka jun ginen langile gehiago jartzen eta guain ja 10 pertsonako lantalde etxo batekin oso gustua gare danak. Eta etxean, zer izaten zuzute? Bueno, etxean, nik uste ja, hasieran momentu bat izan zen, ez dago, irratik indatean, da, bueno, asko lagundu diate, beti laguntzen diate, hor dare, beti dare prest, eta, bai, nik uste oso harro darela, iritsi nahizen leku arte iritsita, eta guain diozak zer geratzen da, ez da hemendik aurrean ez zer etor daiteken, 6 urtetan nik esaten duten modun, horren beste kakotxen arten, egin baldin badet eta egin deuden arten, ez dakit hemenik beste 6 urtea baita ere zerbait etorri liteke ez da, nik uste dut pixkanaka presai gabe. Non entzun daiteke Ataun irratia? Ataun irratia entzun daiteke internet bitartez momentuz bakarrik, irubebikoitz.ataunirratia.com web orrialdean entzun daiteke, eguneko 24 ordutan, eta momentuz internet bitartez jarri geha pixka eta hor garen lanen, aukera daukeu meintzet kotxen guaztenen edo etxeko irrati baten jarri, emisora bitartez aukera daukeu. Nola betetzen dituzu programazioak irratia? Bueno, programazioa beti gabiltz horrekin burrukan ibiltzen askotan, ez da? Bueno, 24 ordu bete behar diazkenen, lan asko dau, eta horri ibiltzen gara pixka burrukan, ze jarri daikeun, hau ez zaio gustatzen jendei, baina musika asko gustatzen zaio, garbi daukeu gure irrati musikal bat dela, eta bestelare gauza asko egiten saiatzen gara, ez da, hitzeikeko saiok jartzen ditugu, albistegik eta hola, aktualitaten oinarritutako saiok, gure gustatzen zailako pixkat hitzeikia isildu gabe egiten gehalako, eta askotan esaten dut, baina musika bat jarri behar dugu, bestela, se nos va todo, baina bai,
Benetetik gustatzen zaigu ikia, denon gustua, eta gu nahi duguna da, baita entzulei behar nahi don saio bat ematea, bere gustua baita. Eta nola antolatzen dituzu lan burua, adibidez, zebatu zuga esku dago, zugatu horretua da. Bai, bueno, azken batean lan gehienak nik iten dutela esan dezaket, ez da besteke asko iten dute, alduten ginen azken batean, eta nik neuke bai, ez, gauza askotan sartuta gaude azken baten gaur egun. Baina, bai, esan behar da pixka bat antolatzean, esan dezaket nire egunen hiru laurdenak irratin oinarrituta daudela azken baten. Oso kontzentrauta nau beti azken baten irrati mundukin, beti horrea behidan nau, eta ez dakit lo naunen ez, horrea behidan naun, edo nahi behidan nau, baina bai, esan behar da lan asko ematen dola azken baten irratik, eta gauden guzti bai kolaboratzaile eta esatarik lan asko egiten dutela. Ikasten ere, aiztea doaineko irudietan. Eta zine eskolan, hori da. Zegun. Oso gustua, lehenengo urtea aurten esan dezaket, pixka tortzen ibili gea burrukan, aurreneko urtea izan da, eta bueno, ikasketak eta aldandak gehiena ikasen nahi duguk, nik esan dezaket ez dut esango nekila dena, baina pixka bat horrela ideiatxo bat hartuta bat eukela, ibili naiz, herrin eta ekipok eta montatzen, soinu ekipok eta alde hortatik eta kontzertutxon batzutan ebaitara izan naiz nire lagunekin eta montatzen kontzertuko eszenatokia. Eta soinuen aldetik bideratzen den beti nire mundue eta zerbait banekila esan dezaket. Eta handoengo hontan esan dezaket gauza asko ikasi ditutela baita eta oraindik ikasteko asko dauketela. Gaztean ere, egoztea, nola da? Bueno, gaztea da netzako izugar eskertzea izu galdera egitean, izugarrezko galdera da. Gaztea da netzako erreferente totala esan dezaket, ez da, top baten daun irratia dela gaztea. Bai gaztea eta bertan lan egiten duten guztik, esan dezaket, ez da. Eta bertan kolaboratzaile bezala ibiltzeko aukera izan hon 2018ko udaniaz, Dira Fresh saion. Bai, eta nolatan aurrek 2017ko udan entzunon gaztean bertan iragarkie bidali berzala minututxo bateko audio bat, pixka bat zure abilezpia erakutsiz, eta hola. Eta nik esan hon, dudatan egon nintzen, eta gero damutu egin nintzen biali ez izan. Eta 2018ko uda iritsi izan da, esan, maiatza iritsi izan, eta esan berriro ikusi nuen iragarki eta esan nuen joara aurten, dudan jarri bertzen esan nuen, ez, aurten bidali berdezu bai edo bai, eta bidali nun, eta nik uste dut izan zutela momentu bat jende dexentekin bezala gelditu ziela gustoa hartzeko jendea, eta beste casting bat pasarazi ziguten, berta jun gazteara ITV Miramonea, eta beste probatxo bat pasarazi ziguten, gu jarri ninduten aldameneko estudio baten bakarrik, eta bere gazteako estudioan, eta berekin saioa egiten. Eta hori pasatakon, esan zuten, esango dizugu, hartuko zaitugun edo ez, eta hala izan, deitu ziten Edurne Garmendiak, eta Edurne da izugarri. Eta esan ziten, hartzen zaitugula, eta ni horri izugarri poztu nintzen. Uda oso pozik haitu nintzen denakin lanen, eta izan zen niretzako gaztea gustatuta, izugarrezko plazara bertan lan egitea kolaboratzaile bezala. Eta ez dugu ikasketa itzela izango zen. Esan inoiz ez nengoen ni horrela irrati batean pixo bat ez kolaboratzaile bezala lan egin, ez da irrati serio batean esan nahi dut.
Eta niretzako bai izan zen gauza asko ikasteko bidea, bai nola egin behar diren irrati batean gauztak, eta bai bertako lankideak ezagutzeko aukera ere, ez da bereiek azken batean nire ere asko lagundu didatelako, eta hori ere eskertzeko da azken batean, horrelako pertsonak ezagutzea. Baina batioa, zer da soinua zuretzat? Bueno, soinua niretzat, ez da, batzuk esaten dute, ez da, ez dutela nabarmentzen soinua eta zarata. Ez da, batzuntzako agian zarata, izan daiteke kontzertu batera joan, kontzertu bat ikusten eta musika hor oso altu dagoen hori batzuntzako zarata da. Eta beste batzuntzako soinua edo, soinua. Niretzako soinua esan dezake bizitza dela baita ere alde batetik, ez da, nik soinua behar dut, irratian azken batean, irratia soinurik gabe ez da irratia, dudarik ez da horretan, baina niretzako soinua da bizitzaren erdia, baina gehiago, guztia esaten ezin dudalako. Bizia, ematen dira. Bueno, ero, bila momentua baina gaiten eta bakizu momentua bidaliko niago oso Bai. Agur! Agur!